Naiz irratian, bigarren kafea. Ospatu izan balitz atzo bukatuko zatekeen korrika. Denok ezagutzen dugun egoera dela eta atzeratu behar izan dute eta aurten ez da ospatu. Baina atzo milaka herritar aldi berean Euskal Herriko 80 goran elkartu ziren eta euskararen lekukoa kalera atera zuten. Eta korrikaren data berria iragarri zuten. 22. korrika 2022ko martxoaren 31tik apirilaren 10 ospatuko da. Goiuri, zuk esan zenun aurten etzarela korrika itera ateako urte guzian. Elkartasunagatik izan zen. Vale. Bino, korrikaren abestiekin dantza pixka atingo ez du, ez? Eta meretzi, korrika. Excuse me! Eldu da guztion andereñoa, adi pasatuko dut zerrenda. Jesui, mademoiselle, olala, fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa, bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera, gurea, herrikoa, korrik! Patititapa lortzen merezi duguna, martxan jartzen hasteko egin zazuklika, ez dugu presarik helburu. Fermin Muguruza, Mademoiselle eta La Furia dira 21. korrikaren kantaren interpreteak, baina egia esan furgonetan atzetik korrika egiteko nik nahiago Fermin berak 12. korrikarako egindakoa bestea. 12. korrika? Bai. 2001koa? Bai. Aurten 20 urte betetzen dituen abesti bat aukeratu duzu benetan? Bai. Konturatu zea saltzen ari zeala, ezta? Izan ere, adinak ez du barkatzen. Idinik izibikitzin. Ez dute entzun datu bat zarkituta sentiaraziko dizuena biek. Pentsatzen bat beste bino ikusten duten ez biei. Ez dakit entzun nahi deten, baino ikusi zaitu oso tematuta, esike bai. Rihanaren Umbrella abestia duela 14 urte kaleratu zen. 14? 14. Rihanna, good girl going bad. Sarrera osan platu inbar dugu, Aiztu ez da gizeta ez da gize. Bai, eskerrik asko Amaia. Bai, pixkat zartxogo sentitzen naiz, bai. Lasain eska, postik egoteko arrazoiak ere badozkagu. Gaur ez dugu Umbrelarik, aterkirik behar, begira seguraldiona. Gaur Euskal Herrian euririk ez. Bueno, Euskal Herria euripean ere ederra da. Ara bestea. Ez etelanik esaten, itxaro bordak esaten du. Eder da Euskal Herria euripean. Busti eta distiratxu. Ura osto legorretan, urre eta zilar. Kantaka, txantxaka, lerratzen da. Eskainan, urrian. Euskal Herrian euripean hor gaude. Gaurko egunez jaiozen itxaro borda oragarren Nafarroa beheran eta azken bizpahiru hamarkadetako Ipar Euskal Herriko euskal egile garrantzitsuena da. Poesia, narrazioa, eleberria, saiakera, kronika, antzerkia, generoia guztietan aritu da. Paue, Paris eta Maulen bizi ostean, Baionan bizi da gaur egun eta bertako posta zerbitzuan egiten du lan. Postaria eta idazle izan da, ziur sekulako postalak idazten dituela. Gure postal lehiaketan parte hartuko balu, berak irabaziko luke hili kafe makina. Baina momentuz ez dugu bere postali jaso, beraz orainik kafe makina eta produktuak irabazteko garaiza biltzate. Bidali, azken egunak ditugu eta... Itxaro borda idazlea dugu euskaraz gehien musikaturiko idazleetako bat. Bordaren izena hainbat diskotan aurkitu daiteke. Ertzainak taldea izan zen lehenengoa sortzailearen hitzei musika jartzen. Geroztik hainbat izan dira bide bera jarraitu dutenak. Mikel Arrazkin, Jan Bordaxar, Maio Ienart, Benito Lertxundi, Sorotan Bele... Itxasan bihotza minez edatzen orotan
Eta gaurko egunez Kepa Arrasti euskal aktorea eta gidoilaria jaio zen asko daukate ospatzeko. Fadoak entzuten zituen gizona antzezlanarekin 21. Donostia antzerki saria jaso berri baitu. Zorionak, Kepa! Eta txirrindularitza zein, zuzu aipatu behar? Bai, gaur badute aitzakia. Gaurko egunez jaio zen Igor Astarloa, txirrindulari bizkaitarra 2003. Urtean errepideko munduko txapelketa irabazi zuen gizona. Zorionak, Igor, Inigo, gozatxo bat. Konturatu zara, 18 urte pasa direla txapelketa hartatik? Kinpiriti gaztetxo. Gaur adarra jotzea etorria izuze? Venga, oain pelota pixkatengo izut, bale? Ui, madre. Zior efemeride hau pila bat gustatzen zaizula. Gaur, pianoaren eguna da. Pianoaren nazioarteko eguna urte bakoitzeko 88. Egunean ospatzen da. Instrumentu honek duen tekla kopurua irudikatzen duen zenbaki simboliko bat da. Ai, Ludoviko, pelikula askotarako soinu bandak egin ditu. Untouchable, Samba, Nomadland, The Father... Gaur, Ainhoa Marzoli, pelikula horietako zein gustatzen zaion gehien galdetu beharko diogu. Eta gaina gaur aurrez aurre galde diezaiokegu. Gaur gure laborategira dator, Bartzelonatik 2. kafera. Eta mailak desagertzear dauden hizkuntzen inguruan hitz egingo digu. Eta eguzki atera da, udaberrian gaude, urtaro horreko dola aldatzen duela esaten dute, eta horregatik sexualitatearen inguruan hariko gara. Eta zer guztu zuek giro goxonekin hasi dezakegula saioa? Igual lo hartuko dugu. Igual lo hartuko dugu, ezta? Bai. Nik uste hobedala koreografia. Gure sintonia martxa jartzea. Hasi egingo gara martxoako 29 ditu gaur eta astelena da batzuentzat ikaragarrizko astelena. Zuentzat alaxekoa bada, ongi etorri 2. kafera eta asteari gogoz heldua diozue, ongi etorri zuei ere 2. kafera. Zuekin astelen erraldoien erregina astearen abia puntuaren irtera lerroko lehena, txirrindulari tropelean azkarrena abiadan eta motelena elmugan Amaia Resende egiluz, arratsaldeon! Kaixo, haze aurkezpena indazun. Nire eskuinean eguzkiaren maitalerik finena, asteburuan antxi ibili da, goruntz begira, zeruari erreparatuz, bere kopetak oraintxe, datorren apiriaren 2 jokatuko den derbiari begira argerian uzten du ze talde animatuko duen, baina hori ez da kezkagarriena. Ilea nola jarri asmatu ez eta uste dut buruaren erdigunean ere baduela alako eguzkiaren ondarrik, baina tira. Disimulatu ditu bere solomilitoak eta hor dena ez dizu kontatuko. Goiuri ez eizar handia, egunon, arratsaldeon, eguerdion. Agur. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elorbide da, eguzkiarekin zertxo baitu beto moldatu dena, eta eta Amaiak baino astelen gutxixea duena. Beraz, ongi etorri, izan da bezala 2. kafera. Gaur, 181 dugu martxoak 29 arratsaldeak 4:09 eta gu prest, zuekin gozatzeko. Eta guk gure maite duten tartean murgildu behar dugu The Band talde kanadiarraren kantu zarronekin, The Wait, The Band, The Wait, The Song. John Lee, zu streamingen zaudela mesedez erantzu jozu gure entzule berri honi. Eta ongi etorri zuri ere bide batez,
Presendegi Luztarra Maia, zein da zure gaurko maite duta? Astelenak maite dituzu? Ba, normalean ez, baina gaur gutxio. Orduan, gaur nire maite duta eskainiko diot larun batari. Bai. Ze larun batean eukin un oso plan polita, oso jende politarekin, eta maite dut noizbenka, plan desberdina egitea, da ez larun bateroko plana, plan desberdina egitea eta jende bereziarekin. Beraz, maite dut haientzat. Gauza esango dizut, jende politiak jende politara karri du. Horregatik dugu gurekin goiuri zeizarandia. Zein da zure maite dut, goiuri? Ba, nik maite dut, bidaiatzen duzunean, eta bueltatzen zarenean zure herrira, eta igual bidaia hortan, igual juntzea edo autobusean lagunekin, edo kotxean lagunekin, eta kotxeak edo autobusak edo dena delakoak uzten zaitu leku batean, eta agurtzen zea zure lagunetaz, maletarekin eskuan, boltsoarekin bestean, nekatuta, eta ikusten duzu zure herria beste argi batekin bezala, desberdin, egontzalako egun batzuk kanpoan, eta bakoitza juten da bere etxera, baina sentsazioegi, zakit udalekutatik bueltatzen zanen bezala, eta gero jatzea etxea, eta igual askotan astezea, pertsona horiekin izketan mobietik, ze egontzea ezagitzen bat egun elkarrekin, eta oraindik hor kontuak dauzkazu, elkarri kontatzeko, eta sentsazio hori maite dut. Nik bi maite dut batetik argia, askotan esan dut, eta behingoz ordu aldaketa igaro dugula, eta egunak gaur luze egingo duela, eta gaurko irratsaioa amaituta ere oraindik badugula, argia eta eguna gozatzeko tartea. Baina berezikin maite dut, argiarekin eta eguzkiarekin pixat olatu aparrean kokatzen den jende hori, eta gaur goizean goiuri heldu dauna, sandalia gorri dotore takoidun batzukin, pentsatu dugula, ete bida, ete Baina ez da bakarra izan, ze arratsaldean idoia sartu da hemen laborategian, eta bera ere, sandaliakin ez, txankletak ziela esan du. Txankletak, parkatu. Baina esan du, jendea animatzen da. Borixidan ere maite duta, eta arratsaldeko 4 eta 12 ditugun honetan, The Band taldearen The Wait kantuarekin, hasiko dugu bigarren kafea ongitorri guzti, oraindik hor zaudeten hoi, eta oraintxe iristen ari zareten hoiei ere, segituan jarriko gara martxan, eta esan da bezala gauz asko dauzka guztuekin elkar banatzeko gar. Laizter entzungo dugu Emon taldearen single berria. Wow! Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zuen postalak prestatu dituzue entzule zareten horiek, batzuk bidali dituzue, baina... Nola azalduko dizuegu, izango zan gutxi erabera horrela. Brinkolara doan... Jarraitu. Brinkolara doan aldiriko trena bigarren nasatik sartzera doa. Eta eguneko azken trena da, entzule! Gure postal lehiaketan parte hartzeko, zure postal oso dotore ageri da Instagramen Jon Liz, egia da. Baina norbaitek oraindik bidaltzeko badu, bidaldezala ja. Aste santutatik bueltan, orduan itxiko du hemen gure postal jasotze prozesua. Eta oraindik bidaltzeko gara izaretenok, aukera duzue. Bigarren kafera bidali bar dituzue, Euskal Herriko Gipuzkoako lurralde historikoan dagoen Tolosako herrira, eta helbidea Rondilla kalea 15 postakodea 20.000 lareun.
Erresa duzu, Rondilla kalea 15, 20.000 Tolosa Gipuzko Euskal Herria bidali bigarren kafera zuen postalak eta hili kafe makina zoragarri baten zozketan sartzaitezkete produktu eta guzti bertan kafe xigortze prozesu ezberdinak izan dituzten kapsulak eta denetari jasoko duzu. Esan duzu zozketa. Barkatu lehiaketa. Epa! Eskerrak amaina mendaun. Baina gure abaida erreala, inengo zalantzarik gabea, beraz, bidali zuen postala, gogoratu, bigarren kafea, Tolosan, Rondilla kalea 15 dago gure laborategia, 20.000 posta kodearekin, Gipuzkoa, Euskal Herrian, jasoko dugu zuen postala, eta, atorren astean edo, egingo dugu, zuen postalen artean, aukerak eta epaimaia bilduko da, eta, notario horrean... Nahiko urduri nao, Bai. Bai. Ez bagea ados jartzen, zer gertatuko da? Ikusiko da? Ez, nik uste eta ados jarriko gehala. Bai. Beti goaz. Batera. Egia da, pak bat gea. Bai. Starter pack. Starter pack. Starter pack bat gea. Eta horren bai, saio hasteko moduan gara, zuen postala jaso ala ez guk horrela egingo dugu, eta zozketa hori ez, lehiaketa hortan, aukeratu dugu kanturik onena izango, kanturik onena dena, nien izpentsatzen ja dagoeneko sartu behar dugula emonen kantua, hau, astelena, postal honen aukeratuko dugu, gure lehiaketa horren garaian norden, zuei ezagutzera mateko, eta orain bai, kantu bat entzun behar dugu, kantu berezia, labetik atera berri-berria, aurreko ostiralean, duela egun gutxi, talde batek kaleratu zuena, eta uste dute talde hori entzuten duzuenean segituan ezagutuko duzuela zerri buruz ari garen eta erra esantzen mango duzuela euren estiloa bertan. Ez dut aztu izan ginena, zeruko izarra kontatzen, iluna barrari begira, itxasoari abesten, ondo gordea dut memorian, ikasi genuen erortzen, munduaren beste aldean, egunak argitu zuen. Jatu zaitu da espaldiometan gordetzen ginen. 2016 urtean agur esan zuen, edo gero arte esan zuen emon taldeak, eta gero arte horren buelta etorri da. Aurreratu zuten urtarrilean, aurten duela hilabete pare bat. Bueltan izango zirela, ideia berriak zituztela, single bat prestatzen ari zirela, itzulera kontzertu bat, eta hori dena gertatu da, eta single hori, eta bideoklipa. Entzun gai ditugu, hain zuzen ere, bertan, Bergarako seminarixuan emandako kontzertuaren irudiekin, ondutako eta osatutako bideoklipa. Bergarakoak, bai, behintzat desente batzuk Jon Liz, laizor galdetuko diogu. Gara baina, zu berdin zaude, inongo almugarik ez duen, trenera ego gaitezen. Bergarakuak, barkatu, bai. Gure kopak, badakizu zer datorren. Bilatu zaitu da espaldiometan.
galderak azkar argituko ditugu, seguren zuleak dagoneko hasi da, bueltan tal, ez bergarakuak, batzuk, bai, baina Aritz Alustiza, Montaleko trikitilari eta kidetakoa, talde osoa bergarakoa da, asko zarete, aldaketak izan dira azken aldian, arratsalde honetan, etorri bigarren kafera. Gaixo, taldeon. Bueno, emon beti izango da bergarakua. Sortu zanetik, sortu zanean bai ginara danok bergarakuak, baina momentu hontan, pentsatu behar dut, Batbi, iru bergarako, 7 gutxiena, baina, momentuz da bergaran ensaiatzen dugun eta bergaran dan gure basea, bergarakuak. Bueno, aipatu dugu, Aritz, bueltan izatekoak zinetela jakin genuela urte hasieran, 2016an, okerrez banaiz Argentinan eskainitako kontzertu hartan egin zenuten gero artea, ez agurra, denborak erakutsi du agurrik etzuela buruan emonek, eta bueltan zarete, energia eta gogo bizituekin esan duzue, nolakoa izan zen, bergaran seminarixoan jozen duten itzulera kontzertu hori, irudiak ikusten ari gara, horrekin osatu duzue single berriaren bideoa, nolakoa izaten ari da itzulera prozesu hau? Behitu ze goeratzen, maskariakin eta foro mugatua eta histori guzti horiek, ez? Niretzako personalki izan da nire kontzertuik onenetako bat. Eta hori beldurra zeukagula, ateratzeko, nola sentiduko ginean, hori jendean begia bakarri ikusten, eta baina, jendea topera onzak, ez den ambientea, eta gu gana eman ginen baita, eta hori, lehenengo kontzertua, pistoletazo. Bueno, aipatu dugu, ez? Gero arte itxura hartu zuela ark, oso presente gonda azken 4 urte hauetan itzulera hori, edo benetan zuen buruari eten bat eman diozue eta gerora piztu da berriz ere itzultzeko sugar hori? Ez urte hauetan ez dagoen bat ere presente. Gainera bakoitzak bere bizitza indau, bere proiektu ezberdinak aurrera eman ditu. Kontua da, pixkate nola izan historia hau aipatzeko, gure teknikari, Axular, duela, eskeian ez gotzen, baina uste urte bete ez gutxiago, eskonduen behatzen. Aurreko urteko ekainan, uste. Axular Arizmendi, eskonduen da? Ez da eskondu, pandemiagatik, baina eskontzeko tantzan. Eskontzeko tantzan! Bueno, askotan aipatzen dugu Ame Estudiotako Axular, hainbat proiektutan teknikari, soinu grabazio prozesuetan aritu delako, eta gure entzuleentzat entzun xamarra ere bada dagoneko Axularren izena, musikari aritutakoa, eta tira, arke piztu zuen orduan sugarra, haren ezkontza proiektuarekin aritz? Hori da, oindala urte eta pikola iazko gaboretan hola, jarri zan gurekin harremanetan, bere ezkontza nahiko lukela guk zuzenia jotzea, 3 bat abesti hola. Eta, ez tekigun, hasieran, Axular utzi eta gare ez dakizer, baina, ingo zerbait. Eta, zinean elkartzen, eta, esan ginen, kedetxez. 3 abesti etzen, gogoa, eta guazen zerbaitetan astea. Eta, holaxe izan zen, Axularren eskontzan aitzakira, ez da eskondu behindik, baina ez da eskondu pandemiagatik, Baina planak aurrera darrai behintzat. Nabardura oso ona. Bada. Beno, kantu berria, kontzertuak eta etorkizunera begira ere jotzeko intentzioarekin, Aritz, naiz eta esan duzunez, urte xelebre xamarra aukeratu duzue itzulerarako, eta jazin dugu esan honek ez usten harrapatu zaituenik, oso erabaki konstiente izan da, 2021 urtearen urtarrilean jakin genuen zuen itzuleraren berri, orduan bazen ekiten urteak oraindik izango zituela gora berak, ez? Hori da, gainera justo itzultzeko bilera bat egin du, bazkari bat, gukola egiten ditugu bilerak, eta justo jarri ginen ensaiatzeko eguna, konfidatu ginen asteburuan, ez da broma, asteburu hortan, ensaioa jarri ginen, eta harro ginen egun balenago, zalantzan, aurrera, ez, eta nik esaten dutzen, ez? Auto etxorak egin bada, venga, eta, azkenean ez ginen egin. Eta, buruan beti onda elkartzeko bidea, eta pixkate pandemia ja lehuntzen juntzan momentuan, garbi ikusi ginen, ez? Esan ginen baitu, guazen voltatze da. Dauden neurriekin, eta alda mezela, guazen aurrera.
Eta nolakoa da oraintxe aurrean duzuen egoera, ze emontaldeak noski seminarixoan jodezake antzoki batean, jodezake gaztetxe batean, jodezake taberna hundi xamar batean, baina zuen ibilidaren zati nagusiena plazetan, kalean, jendartean eta jendetza aurrean egin duzue, eta badirudi hor behintzat ez dela aukera gehiagirik egongo, ez? Urrengo hilabetetan aritze edo. Esperantza duzu oraindik ere plazetan aritzeko? Baitu, egoera hontan zerbait ikasi balin bot, izan da, etorkizunera begira aurreikuspen askorik ezin dela egin, Badaukagu beste kontzertu bat oda lotzen nahi gaena, eta momentuz kontzertu hortara enfokatuta, gure indar danak, eta ez dakigu udara begira zetorreko dan. Ikusten dugu baita, folk musika edo kantautoreak edo bai programatzen diala, baina rock formatuko taldeak eta ez asko programatzen. Orduan, egoera honek pixkat bulta baten da den, eta naiz eta ez garen ohituta jarrita ikustera, nik uste edo zein estilo ikusileik da jarrita. Orduan, programatzei dei bat baita, ez? Animatzeko estilo ezberdina programatzea. Zuzenekoen bila aipatu duzu dagoeneko kontzertu bat lotuta baduzuela, aipa daiteke non edo noiz, akaso publikatu duzu eta ez dugu ikusi, baina... Bai, ez dugu publikatuko, baina baitu, zuei primizia zuek edukiko zuen. Oso, no. Apirilako 25 eta Elgetako kafean tokian izango da. Beraz, apiriaren 25ean Elgetako kafean tokian izango da Emon indar berritua, taldekide iragokienez aldaketa gutxi, gitarraren posizio hortan, hor izan duzu fitxaketa edo ordezkapen bat, gainontzeko seikotea mantentzen duzu ez, Aritz? Hori da, gitarra lehen zeko Andoni Matxain, ez da duzu ez da? García Matxin. Eta hori da, eta Andoni topera dit, hori ez da zer berria, beti da topera, baina momentu honetan ez zekoan bere agendan ez zekoan denboraik beste proiektu bat ezartzeko, eta beste herriko, lehen esan dutzuet, Lau zarete? Lauga, gitarrista, eta aldekide horria bergarakoa. Fitxaje berriak egin du hortxe, behar ziren azken boto zenbaketan, hauteskundeak bergarak irabazi ditu Emontaldearen. Bai, gitarrista Biken Larrañaga, bergarakoa, eta beste talde baten da bien, gaztetxo bat, baina makina bat. Zeona, gazte jendeak ere behar du hartu leku hori eta ematen dio Emontaldeak kasu hontan. Aizu, Aritz, agurtuko zaitugu single berria entzutera eman eta pixkat azaltzea nahi genuen, baina gonbiteare bota behar dizuegu, ze badakizue asteazkenetan guk elkarrizketa akustikoak egiten ditugula, hemen gure Tolosako laborategian, hor denbora gehiago izaten dugu gauzen inguruan aritzeko, eta animatuko bazinate, guk gustora egingo dizuegu tartetxo bat, apirileko gure agendan, eta Emonen itzulera akustikoan aurkeztea, gustora egingo genuken zerbait da. Beraz, hortxe botatzen dizuegu gonbitea, eta tira, esango diguzu, Primeran. Itze egingo dugu eta entzule izango digu. Aizue, Emoni botatako azionek eman zuen bere fruitutxoa, eta ea azkarre ikusten dugun elkar. Aritz, alustiza Emontaldeko kideari mila esker, eta eutxi horri, itzulera horrek izan ditzala alik eta gora bera gutxien, gure inguruko pandemia honek sortzen dituen gora bera horitatik alik eta gutxien, eta izan dezagula zuek asko ikusteko aukera. Bale, zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko Emontaldeko Aritz Alustiza agurtuko dugu, eta gu bagoaz aurrera bigarren kafean, musikatik harago, baina beti musika onaren konpainian noski. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri, zupadakizun noruntz joan behar dugun orain? Ez? Nik ez daukat kidoian ezar jarrita. Ai, ama? Eta nora jungo gara Ez dakit. Zoka maia badakizu zerbait? Nik nahi zehose kontatuko izuet. Zehose, oiba. Baina musika pixka jarriko dugu alo zer? Bai, ez? Bai. Hola pixka goxioago. Sekretuak kontatuko dizkigu zu? Ez dakit sekretuak dien. Ez dira sekretuak. Baina igual ez dakizue. Kontatuko izuten guzti hau. Wow. Ordon. Zeiritzen zaizuen. Ez bai zuten nahi ez, Nahi diu. Gustora. Bueno, etorri atxalde pasa? Bai. Guazen bigarren kafe hartzea. Sigia, guazen Emoni deitzea. Bueno, Amaia kontatuko digula zerbait. Bueno, oso ondo da bigarren kafea.
Bromak alde batera utzita, isiluko diren hizkuntzei heldu behar diegu, eta horrek tristura puntu bat sortzen du beti, Amaia. Bai, egia esan bai. Bine bueno, gotzen ikustean ondik norakoak. Lehenengo inbarizu galdera bat. Epe, azterketa. Bai, azterketa pixkat. Epe. Gaur egun, desagertzeko zorian dauden hainbat hizkuntza daude. Bale, hori badakigu. Zenbat hizkuntza daude munduan, orokorrean, gutxi gora bera? Wow. Hizkuntzak desagertzeko zorian daudenak ez bestela. Hizkuntzak. Orokorrean. Asko dira. Milaka eta milaka eta milaka. Milaka batzuk baino, milaka eta milaka eta milaka. Dauden, hizkuntzak? Nik milaka eta milaka eta milaka. Esatet. Hori zaman milaka dira. Milaka. Zuk baino milaka gehiago. Bale, nik esango eun. Ez broma da. Zenbat? Ez dakit, 4.000 igual. Nik gehiago. Nezema gehiago. Beti bat gehiago. 4.000 eta bat? 4.000 baino gehiago. Naiz eta ez dakigun zehazki datu zehatzik ez dago. Baina, gutxi gora bera 6.000, 7.000 inguru. Bez, 4.000 baino gehiago. Hizkuntza daude. Baina, esan dugu, ez? Isilduko diren hizkuntzen inguruan natorni gaur hitz egitera. Zenbat hizkuntza desagertuko dira UNESCOren arabera 21. mendea bukatzen denean? Asko, baino 100. 500. Nik gehiago esango nuke 900. Oso baikorrak zeate, Eske, claro. Datuen arabera, 2.500 edo 3.000 inguru hizkuntza daude desagertzear 21. mendea bukatzen denean. Wow. Ta honek esan nahi du, gutxi gora bera, 2 astero desagertzen dela munduko hizkuntzen bat. Wow. 2 astero. Eta hizkuntza guztien 53% daukala desagertzeko nolabaiteko arriskua. UNESCOk eta Nazio Batuen erakundeak aurtengo 10 hizkuntza eguna, otsailaren 21, erantzukizuna dutenei ardura hartzeko eskatzeko erabili dute. Politikari, hezitzaile, guraso, tutore, lagun, dena delakoi, hizkuntza aniztasunaren babesa hezkuntzan bermatzeko. Batez ere pandemiak izan duen eragina ikusita, hezkuntzan lanketa handia egin behar delako, eta batez ere hizkuntza aniztasuna arriskuan dagoelako gaur egun hezkuntza sistemek hizkuntza bakarra edo hizkuntza globalizatuak jartzen dituzte martxan eta beraien agendetan, eta gainera modu desegokian jasotzen dituzte hizkuntza hauek. UNESCOk desagertzeko arriskuan dauden hizkuntzen atlasaren azken edizioa 2010 urtean argitaratu zuen, eta 2.998 hizkuntza arrisku egoeran jaso zituen. Eta lehen esan dut ez, nolabaiteko arriskuan, ze hizkuntza guztiak ez daude puntu berean. Eta sailkapen hau, arriskuaren mailaketa edo, 6 taldetan banatu zuen. Lehenengo taldea da ziurra, hau da, hizkuntza honek ez daka arriskurik, ez da desagertuko edo ez oraingoz behintzat. Eta lehen esan bezala, munduko hizkuntza guztien 43% inguru desagertzeko arriskuan dagonez, talde honetan sartuko dira gainontzeko 57%. Diela ingelesa, gaztelera, eta mandarina. Bai, hori da. Arriskurik ezakatenak. Baina 57%. Hau da, erdia bino, pixka bat gutxio. Bai. Nahiko undatu kezkagarria iruditzen zait. Bai. Baina, oain ni gaur hone etorri nahi zena, dela gure hizkuntzak, desagertuko dien hizkuntzak azaltzera. Hori da lehenengo multzoa. Bai, hori da arriskurik ez dakana. Baina badaude beste multzo batzuk, eta joango naiz mailakatzen... Arriskun maila areagotzen, ezta? Hori da. Vale. Bigarren talde izango litzake zaurgarria, ume gehienek hitz egiten dute hizkuntza hau, baina bere erabilera esparru batzuetara mugatzen da. Zan familiara, hezkuntza arlora, edo dena delakoan.
Eta UNESCOk Euskara talde hontan sartu zuen, Atlaseko azken edizio honetan, baina talde hau munduko hizkuntzen 9,9% osatzen du, eta 607 hizkuntza daude talde honetan. Arriskuan orokorrean dauden hizkuntzen 24%. Izan liteke agian pozgarria, 24%, behintzat zaurgarria eta ez oso larri dagon hizkuntzen taldean egotea, baina, bueno. Eta gero daude arriskuan daudenak, jada hemen dauden hizkuntzak jada ez dira umeen ama hizkuntza, baizik eta hitz egiten den hizkuntza bat, baina transmisioa ja galdu dena, eta bueno. Eta hau hizkuntzen, orokorrean hizkuntzen 10,75% osatzen dute, eta hauek dira 622 hizkuntza. Eta talde hontan sartuko liake aragoiera edo gaskoiera, adibidez. Gero baitugu arrisku larrian dauden hizkuntzak direla gizarte gazteak jada hitz egiten ez dituen hizkuntzak. Aiton Amonen belaunaldiek hitz egiten dute, hurrengo belaunaldiak ulertzen dute eta ezagutzen dute, baina ez dute ia erabiltzen, eta belaunaldi gazteenak ja ez du jasotzen hizkuntza hori. Eta hizkuntza hauek 502 dira, adibidez hemen sartzen da komantxea. Eta da hizkuntza guztien 8,85% osatzen duen taldea. Hurrengo taldea ja da arrisku kritikoa duten hizkuntzek osatzen dutena, belaunaldi zaharrenak ezagutzen dute, eta hauek ere jadanik ez dute asko erabiltzen. 525 hizkuntzek osatzen dute talde hau, eta adibidez hemen sartuko liake Brasilgo magua edo kanbeba izeneko hizkuntza. Eta azkenik galdu diren hizkuntzak. Jada hiztunik ez duen hizkuntza galdutakoen taldean sartuko litzake, eta UNESCOk atlasean jaso zuen 1950 urtetik galduak dauden hizkuntzak. Egia da batzuk badaudela berreskuratze aldera lan egiten, baina bueno, hiztunik ama hizkuntza duen pertsonik ez dago. Eta hauek 219 dira. Eta adibidez hemen sartuko lidake, latina, ezakit, badaude hizkuntza asko, 219, baina adibidez nik ezagutzen enun bat da Egiptoko koptoera. Hizkuntza hau desagertu entzan, eta ja ez dauka hiztunik. Eta bueno, datu hauek ikusita eta 80 urte baino gutxiagoan munduko hizkuntzen erdiak desagertu ingo diela jakiteak, nei oioi purdia jartzen dit. Eta gainera, 2020ko ama hizkuntzaren egunean, Nazio Batuen erakundeak adierazi zuen desagertzeko arriskuan dauden hizkuntza gehienak hizkuntza indigenak direla. Eta hainbatean arrazakeriagatik ari direla desagertzen. Beraz, arrazakeria hizkuntzan ere ematen da. Eta isilpoko indarkeriak isiltzen ditu hizkuntzak ere. Izan ere, erantzukizun handia daukate instituzioek galtzear dauden hizkuntzak babesteko garaian. Eta horregatik, 2022tik 2022rako hamarkada, hizkuntza indigenen nazioarteko hamarkada izendatu zuen UNESCOk 2019 urtean. Mila hizkuntza inguru dira desagertzeko arriskua daukatenak, tartean euskara dago. Naiz eta ez dagoen beste batzuk bezain egoera larrian, guk ere badugu zer eginik. Hala ere euskararen inguruan askotan hitz egin dizuet, eta orain beste hizkuntza batzuen egoera aurkeztea etorri naiz, bale? Beraz, gure euskara makutxuna alde batean utziko dugu oraingoz, eta gaurkoz. Horregatik, entzulen batek esan digu, desagertzen artean, erronkariera ere badago. Bai. Alaxe da. Oraindik ongixin esaten dutean, asteburuan alaxe esan digute, baina egia da hizkuntza bera edo euskararen atal hori galdu genuela, bai.
lehenengo aurkeztuko dizuean hizkuntza, agian ezagutuko duzue, Rapa Nui hizkuntza da, Pazko uhartean hitz egiten den hizkuntza, eta naiz eta datu zehatzik ere ez dagoen beti da zaila hiztunen datuak lortzea, baina estimatzen da 2500 bat hiztun ditula. Eta hiztun hauen gehiengoa Pazko uhartean bizi dira, eta gutxi batzuk Txile kontinentalean edo munduko beste leku gutxi batzutan. Hizkuntza honek 10 kontsonante eta 5 bokal ditu. Ez daka alfabeto oso zabala. Eta honek egiten du ikasteko pixka bat zaila bihurtzea. Baina nik pixkat ikasi dut. Bai? A ber, Iorana. Toku ingoako amaia. Pejeko, Ui. Toi zer da? Amaia. Ez dakizue? Amaia esan du? Bai. Esan dut, Iorana. Iorana da kaixo. Jorana. Toku ingoako izango litzake nire izena, nana, esaten duzu, ni, amaia, da. Hori izango litzake, beraiek duten modua. Eta... Toku ingoako inigo. Hori da. Eta PGkoe, galdera, da, zer moduz? Eta... Jorana, PGko, Eta jaso dut, topatu dut, Rapa Nui hitz egiten duen pertsona baten ahotsa. Horrela, ni saiatu naiz ikasten, baina igual fonetika ez dut guztiz menderatzen, beraz entzun dezazuen. Tatu hauha pahera panun, te tatu hauha, yang tatu kuai tatu pahera panun, te tatu hauha, mau o te hakara maite te puna, yomai kia kua koro katuro kumatu, he mau ta toa, era no mai nirunge te henua. Maite esan du? Ikusten dezute, nahiko soinuak oso antzekoak dira, te asko errepikatzen da, pere, baina, hau zen Rapa Nui hizkuntza. Eta orain beste hizkuntza bat aurkeztuko dizuet, Seri hizkuntza, Mexikokoa da, eta honek 800 hiztun baino gutxiago ditu, eta hizkuntza berezia da, adibidez, aidetasun desberdinak izendatzeko 50 hitz baino gehiago dituzte. Genero eta adinaren arabera gaina aldatu iten da. Adibidez, anai arrebek ez dute berdin esango aita. Anaiak esango du modu batean eta arrebak beste modu batean. Eta orain ez dut topatu inon honen fonetika nola zen, beraz izki esango dut, A-T-C-Z, atz. Nik horrela interpretatzen dut. Atz. Hori da, aita edo amaren anai arreba gazteago baten alaba. Wow. Hau da, zure lehengusina izango litzake, baina zure izeba edo osaba, zure gurasoak baino gazteagoa denean. Wow. Eta azaak, aita edo amaren anai arreba zaharrago baten alaba. Hau da, zure lehengusina, baina zure gurasoen anai arreba zaharrago batena. Eta gerta daiteke zure atza zu baino zaharragoa izatea, baina berez gazteago behar luke izan edo. Hori da. Berez. Bai. Zeba. Zure gurasoak baino gazteagoak diren osaba izaba batzun ondorengo delako. Ja, baina horrek ez nahi gazteagoa da, nik? Hombre, Mexikoko hizkuntza indigena baten errealitate sozialean uste dut baietz. Ara. Perfecto. Gure gizarte postmodernoa kaso ez baina. Bai, eta adibidez, nahi pila gustatzen zait hitz hau, Seri hizkuntzakoa dela, zerjan, eta zerjan, arraina. Ala! Bai, eta dauka oso fonetika desberdina, oso ez, baina desberdina da, nola idazten da, zixkam, hola irakurriko genuke izki irakurrita, baina zezkan esaten da. Eta arraina da. Baina, bi hizkuntza hauek ez dira benetan desagertzeko zorian dauden hizkuntzak. Oain kontatuko dizkizuenak bai direla hiztun gutxikoak. Ui, ama. Ui, hori ez da nik nuen musika. Norbait hasi da besten. Bai, ez da,
Ter sami, pite sami eta ume sami sami hizkuntzak dira, eta 100 hiztun baino gutxiago dituzte, 3 artean. Hau da, bakoitzak edukiko ditu 20-30 bitarteko hiztunak. Eta hauek bai arriskularrian daude. Eskandinaviako iparraldean samiek hitz egiten dute samiera, baina samierak 9 forma desberdin ditu. Eta hauek ter, pite eta ume, hauek dira hoietako batzuk. Eta hizkuntza hauek dira gaur egun hiztun gutxienak dituztenak samieraren barruan. Bakizuten nola esaten den kaixo, samieraz? Ez. Pite, samieraz, venga, pista bat emango ez dut. Pite samieraz. Pite? Sí. Samieraz pite. Eta... Ez. Ez. Pite samieraz, kaixo, nola esaten da? Ez dakit. Burez. Burez. Burez? Bai. Zuketzen ekin da gurez. Wow. Eta wow, biararte. Azkeneko hizkuntza karaim hizkuntza da, turkiarra da, eta hau ere arriskularrian dago. 50 bat hiztun ditu bakarrik. Eta Trakai hirian, Lituanian hitz egiten da gehien bat. Honek bizirauteko aukerak ematen dizkio, izan ere bisitari asko joaten dira bertako gaztelua ikustera. Oso leku turistikoa da. Nahi dezu entzun karaima nola den? Bai. А dziś Anna, кікарейся рік Częstochowany, да і тікабах табалкис, сень, кішагарни Новогрудек, і нам улусуйба адресин. Hori zen karaim hizkuntzako poema bat rezitatzen naizen karaim hiztun bat. Eta naiz eta badauden hizkuntza asko asko hiztun gutxiagorekin zaila da hauen inguruan datuak edo dena delakoak jasotzea. Beraz, ekarri ditut batzuk 2500 hiztunetik 50 bat hiztun dituzten hizkuntzak ekarri ditut, baina jakin dezazue, gaudela hizkuntzak agian 10 hiztun dituztela mundu osoan. Beraz, pena da 10 hiztun horiek joaten direnean, oinordekorik ez eukitzea. Baina, ikusi ditugun hauek galtzear egon daitezke, baina nik eman dizkizuedan hitz eta esaldiak praktikatuz, igual agian berreskuratuko ditugu hizkuntza horiek. Saiatu gaitezke behintzat. Ez da arrexi izango, baina. Ez da maliz ez da arrexi izango, baina hizkuntzari dagokionean guk badakigu edozein soinuk ekiditen duela hizkuntza isiltzea. Beraz, ozen oiukatu eta defenda, babes eta erabilditzagun hizkuntza minorizatuak. Eskerrik asko, baina arresende. Zuei, beti. Eta guk aurrera egin behar dugu, arratsaldeko 4:48 minutu ditugun honetan, gure tuitzlariek, entzuleek. Azarretu inaiz. Esan digute... Ikusi duzu, ze jarri duten gure entzuleek txatea. Nik ikusi dut, pentsatzen nun, etzen nula ikusiko orduan esan dut. Ez gogoraraziko... Nik aipatu behar nuen, zuk bukatuta esan dut, aipatuko dugu. Jon Lizek esan dugu, Juri gaur Espainia margotu ditu kopetako gutxiago igartzeko, ez da? Aizu! Ia da kopeta gorri duela. Baina Espainiak maiz margotzen ditu, hori esan behar dugu. Egia da. Eta Jon Lize jarri du aleman, portugues, errusiar bat, pentsatzen dut, hizkuntza bat eta zari zarela, Jon Lize. Entzun duena, jarri dugun azkeneko kortea iruditu zaiola. Mezkla hor, aleman, portugues, errusiar bat. Uste dut hori izan nahi duela, Jon Lizek. Baliteke, baina, zeon du lortzen duzun Jon Lize ez terresa. Aurrera goaz eta aurrera egiteko musika pixkatekin egingo dugu, gainera ez da edonolako aukeratu duguna. Bihar gurean izango da Doniño Rez taldeko Imanol Ubeda eta Carlos Arantzegi, biak izango dira, bateria jole eta baita abeslaria. Biek bat egin zuten, duela urte asko, bidertzean talde osatzerakoan, eta orain beste bi bidelagun dituztela, badara mate, dagoeneko bidetxo bat eta ibili bat bigar
Iruñezarren proiektu honetan, hain zuzen ere, Donin Horrez izeneko proiektu hortan gainera badauka alako lotura bidertzeanekin, hori dena bihar asteazkenean Iñaki Lasaren laguntzaz aztertuko dugu, baina bitartean guk euren kantu orkestu bat entzungo dugu eta segituan Ainhoa Marzol izango dugu gurekin, baina ez dugu edo nola izango, fisikoki izango dugu, gaur ezkoaz Bartzelonara, gaur Bartzelona gurera dator. Oh, benvinguts. Onkixin. Naiz irratia. Kaixo, Imanol Ubeda naiz, Donin Horrez taldekoa, eskutsik du izenburu gure azken diskoak, eta diskoari izenburua ematen dion kanta aurkeztu nahi dizuet. Elio Lizarralderenak dira hitzak, eta doinua gurea da. Kantak badu, letrak berak badu olako baikortasun bat, postasun bat barruan, eta gu saiatu gara doinuarekin tono horri eusten, ez? Eta besterik ez, gustuko duzuen. Iritsi zara maitia, eta ezin dizute zer irakatsi, baina ez dut isiltzen ikasi, esango dizut begira entzunura ukitu bestea, eta badakit alferrik ari naizela, alferrik etorri zara maitia, eta ezin dizut leziorik eman, baina ez dut isiltzen ikasi, izango dizut hartu horko hori, utzi hura ibili horrela,
hemen naukazu. Zure topagak nire eskuan joka. Hemen naukazu. Pozak zoratzen eta esku gutxi. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. I can still shut down the party. I can hang with anybody. I can drink whiskey and red wine, champagne all night, little scotch on the rocks, and I'm fine, I'm fine. But when I taste tequila, baby, I still see ya cutting up the floor to sorority. Baitzen gezurrea, Ainhoa Marzol ikus ezakigu gure laborategian dagoeneko. Ainhoa Marzol, arratsaldeon! Arratsaldeon! Ongi etorri! Ze fuerte, mendikan, Ze gauza ona irratia benetan egitea hola, ez? Horrez horre. Bai. Bartzelonarekin konektatzearen kontzeptu horrek bere rolloa daukala, guazen Bartzelonara, hango energia, hiri handi eta kosmopolita baten ezea hori, baina, horrela horrez horre beste gauza da. Batez ere niretzako, ze normalean ere sukaldetikan komunikatzen dutzuekin. Beste rollo bada. Gaur ez dago Ainhoa Bikoizuta entzuten da, gaur ez dago, kako txartean, Ainhoa Bikoizuta entzuten da, gaur ez dago garazorik, gaur Ainhoa primeran entzun eta ikusezakegu, ez goza. Bai. Aizu, zu etortzearen emozioarekin hemen ginen, da nondik nora eta, bueno, bai, Ainhoak astero bezala, puri-purian diren bat gauza ekarri behar dizkigu, zinemari eta telesaiei erreparatu behar diogu, eta gaurko ere egin duzu zure aukeraketa eta badugu nondik tira eta nondik hasi kontatzen. Ze proposatu dizkuzu zinema proposamen lau, eta hoien artean lehenengoa, Nomadland izango da. Bai, aste honetan ja benetako zinemarekin fuerte goaz, ja aretoetara joateko moduan, ze egia da azkeneko urte erdi hontan ia dena plataformetan ikusi dugula. Beraz, bai, Nomadland estrenatu da zineetan, eta hau da urteko Oskarretako pelikula favoritoa, hau da, Oskarretako porra egin behar dugunerako, hau da, ikusi beharrekoa, edo behintzat, ikusi ez baduzue, jarri alduzuen kategoria guztietan, ze aukera ona da behintzat ez dakigunantzako. Hau da gainera emakume batek zuzendutakoa? Bai, Chloe Zhaok. Hoi da. Bai. Nola izan da hau, zinemagia asiar pila bat egon dira Oskarretara nominatuak, bai Minarigatikan eta bai Nomadlanden gatikan. Eta, aurreko urtean Parasiten kontinuazio bat ematen du, ez? Baina kontinuazio politia, azkenerako Amerika beti izan du da kultura pila baten nasketa, bere oinarrian, eta horrekin jarraitzeak badauka bere txarma. Eta ze kontrapuntua, gaur egun pasatzen ari denarekin, asiar komunitateak segulako erasoa jasaten ari dira, koronavirusaren aitzakiarekin, eta badago orain sortu da mugimendu bat, Stop Asian Hate, eta hor daukagu alde batetik pertsona asiarrak ari dira momentu txar bat pasatzen, eta gero badaukagu Hollywooden ezagite itxura. Bai, beraien burbuja. Zergatik burbujarretan, orain gora ipatuko ditugu. Bai. Badago puntu. Pixka da, itxurakeri puntu bat, ez? Izango bai, entzulentzako goiurik egiten dut zerbait gilegi sinisten ez duenean edo eszeptiko xamar dagoenean zerbaitekin bere atz batekin sudurran goruntz egiten du. Eta pixkat binta, ez da, garai bateko Montaki beraz Paris.
Ze, 20. mendekoa. Ez da... Ojun... por ahí. Pentsatzen honi izango zala snob puntu bat, ez? Horrela Hollywoodeko ja, bueno, zurra gora. Gora, bai. Bai. Testa alta. Bueno, lehenengo proposamena entzun dugu eta ikusi dugu. Badu. 2008ko krisiaren ondoren dena galtzen duen emakume baten inguruan dijoa, Fern deitzen da. Frances McDormanden dela, eta bueno, Frances McDormanden papera egiten du azkenerako bere paper guztiak oso antzekoak dira, eta oso ondo egiten ditu denak. Eta, bueno, honen ondoren, dena galdu ondoren, nomada bezala bizitzen hasten da pixka bat, behar horrek bultzatuta, lan batetikan bestera joateak, eta bai egiten duela honek, pelikulak diskurtso antikapitalista bat eukitzea, ez? Amazonen lanean dago puntu batean, eta hainbat beste nomada sozietate horretatik kanpo bizi direnak ezagutzen joaten da. Eta hau da, Oskarretarako 8 pelikula daude izendatuta pelikula honenaren saria jasotzeko, 3 bakarri, soilik 3 pasatzen dute, gainditzen dute Bechdel testa. Bechdel testa? Bat ezate zertan. Bai. Zuk badakizu zer? Bai. Uste nun Bechdel testa gainera inoa zegoela aipatu genuela, baina ez beste momenturen batean aipatu zen. Astelena zen, baino Ainoaren tartea bukatutakoan izan zen. Bechdel testa pasatzen duten pelikulak bakarrik mentzionatuko bagenitu zen. Zoritxarrez. 8tik 3, eta Nomadland da horietako bat. Ez zuten gainera jarri, ez naiz ahari gehiegi irakurtzen honi buruz, baino bai egontzela kontrobertsia orain dela bilabete asko, jarri zituztenean Oskarretarako euki behartzen ditula hainbat gutxieneko kuota batzuk bai, hori ez dakit azkenik hauek bete diren ja nire nago ziur. Imaginatzen dut gauza batzuengatikan baietz, baino adibidez ez dut uste Mank pelikula Hollywood klasikoan oinarritutako pelikula badela, eta uste dut pelikula honenaren sarira nominatua dagoela. Ez dut uste inolaz ere kuota hoiega inditzen dituenik. Ez badu, gero atzetikan jende pila bat lan talde teknikoan agian. Hori da. Bai, enago ziur. Ez badia Nomadland, Minari eta Promising Young Woman. Horiek soilik pasatzen dute testa. Hori aztertziko litzateke, zen mundu teknikoaren bitartez hori berdintzea, ez da bide erresa. Zoritxarrez, hor ere badagoelako ikarrarizko arrakala, beraz, Oskarren porraren egunean inezak egualako analizi bat, eta hori guztia aztertu. Itzarengo dugu, hortaz, bai. Beno, lehen filma ipatu dugu beraz, Nomadland, eta bigarrenaren bila joango gara, no? Un efekto optiko deitzen den pelikula, hau ere zine aretoetan aurkitu dezaukegu, eta pixka bat harrigarria da, hau izan delako pelikula bat kritikak asko gorestu duena, baino goietan adibidez ez duena inungo errelevantziarik euki. Ez dakit den datorren urteetako goietarako dijoalako, oraindik anetzelako estrenatu, baino ez dut uste ere, ze festivaletan ja pasa zen. Baina, un efekto optiko, trailerran agertzen den bezala, Carmen Machi eta Pepon Nietoren pelikula da. Eta bertan, komedia bat, bidai agentzia batekin Nueva Yorkera doan bikote baten inguruan dijoa, eta bikote hau konturatzen hasten da gauzak pixka bat arraro daudela, eta agian ez daudela Nueva Yorken. Wow. Eta Carmen Machiren papera egiten du? Ez dakit. Esan dezu Frances McDormandek bere papera egiten dula, eta Carmen Machik pelikula askotan... Carmen Machik badu bere buruaren papera ez egiterik inoiz? Horregatik ba. Ez dago. Carmen Machi ez dakin horrena egiten ez dago? Pepo Nieto keren ikusten. Egia da ez asko. Eta baina badakigu zer gertatzen den? Bueno, ez dugu spoilerrik esango, baina... Baina nik esan dezaket hausitxesen pasazela, beraz... Eta zuk badakizu? Ez, baina puntu fantastiko bat euki behar duela nunbait, nik uste dut. Bale, ez, pentsatzen gatu naiz, edo agentziak iruzurra egin die, eta ez ditu Nueva Yorkera bidali, edo Nueva Yorkera jundira eta dena aldatuta dago... Ikusi pelikula, eta kontatu iguzu.
Etxeko lana. Ja, nahi hitzeit ba, hain erakargarri egin, Aldiz, pelikula bezala ez. nomad lanek ikaragarri erakarri nau, baina un efekto optiko, ja. Bai, pelikula bezala ez zaitere kargarri egin, baina claro, argumentoa en plan, bueno, zergatik New York ez da New York. Bueno, bestela Wikipedia osoa irakurri eta aterako zaizu. Goiuri dena jakitea gustatzen zaio, eta ordu norotzi ezu, ez da egitau, nola, ziatu. Venga, guazen hirugarren proposamenaren bila. Hau ere, bueno, aurreko biak beraien artean, oren artean oso ezberdinak baziren, hirugarren honek ere, badu beste mundu batera eramateko gaitasuna, ez? Hau da, puritasunaren topa, hau da, Godzilla vs. Kong zinemaretoetan ikusteko. Hau egia da, nunbait ikusi behar badezu, igual zinemaretoetan ikustea, guai dagoela. Bai, ez da? Bai, nik uste dut baietz. Eta hau da pelikula bat, jendeak, fanek, dauzka fanak, itxoin dutena, baina pila bat, 2015an aurkeztu zelako, eta berez 2020an atera behartzen pelikula zen, baina koronavirusa dela eta orain arte atzeratu da. Beraz, desan daiteke Fast and Furious, uste, eta 9. dela, eta hau direla bi pelikula klabeak. Bueno, ez dugu esan oraindik zertaz ari garen, ez? Baina izan horrekin... Godzilla vs. Kong. Esan dugu, uste nuen entzulari ezkeniola esan, eta bale. Nik zalantza badaukat. Hemen, borrokatu arazi egiten dituzte Godzilla eta King Kong. Bai. Bale, ikusle bezala, ikusle friki bezala hemen arazoa dago. Da apirian 3ko erregekopako final hortan bezala xe. Atletik zale eta realtzaleak antxe batzuk oso pozik amaituko dute eta besteak, kasu honetan zelaitik ez dira aterako, baino ikuslea zinetik aterako da, ikaragarezko frustrazioarekin bere bitxoak, bere piztiak galdo egin dulako, ez? Posible da, baino eske gauza da honen drama aspalditik handatu horrela. Ze hau atera, bueno, 2020ko anuntzioa egintzen, bueno, atera behartu denetikan, meme pila bat egon dira borroka honen emaitza aurre ikusi nahian, ez? Azkenerako meme guztiak eramaten dutena da, tximino batek ez dakala zeinik beste zentral nuklear ibiltari baten aurka. Eta hau bola da, osea, nik uste dut oso klare da bola. Garbi dago zetaldetakoa dan Aino Marzol. Ez dakit esango dezuten, baina nik uste dut Godzillak irabaziko duela errex. Ba, ikusi Kinkonen horpeia, zabesoiek eta ez dakit banik, txikitu du! Baina bestea radioaktiboa da, eski ez da. Ui, hor kamehameha indio. Trailer da aigea. Bai, barkatzen zule, trailerra ikusten ari gara, izketan ari garen bezala, eta, nik, palomitekin zinen ikusteko modukoa bada, Nik Kinkonen alde. Nire bai, Kinkonekin. Bai. Zertzate, galtzaien alde jartzen dian horietakoak? Bai. Gizu, Iker Laura bak. Kontatuko dizut. Nola esan. Bai, Iker Laura bak horrela esabesten du, eta entzuten utziko dizugu. Bada kantu bat Iker Laura bana esaten duena, irabazleek kontatzen dutela historioa. Baina galtzaiek kantatu egiten dugula. Borratu aurpegi goibeletan azpititu latu isilunea Arte bat besterik ez naiz zure gute Entzun, Marzol. Desengainunaren mendean Irabazleek idazten dute historia Baina galtzaileek abesten du Gaiz, ja? Galtzaileek Letra gaizko esan bezala. A ber, Goieri, zuzendua.
Esan dezu kontatzen dute, eta da, idazten dute. Oso ondo. Hau jakinda aurrera jarraitu dezakegu? Bai. Oso ondo. Zure espainera inmunea naizen nenea nire memoria. Bueno, egin dugun parentesi hau joditu eta gero, eskerrik asko Goiuri. Aurrera egingo dugu. Godzilla eta King Kongen artean galtzaile edo irabazle zein den ez dugu jakingo oraindik, baina Goiuri eta Inigoren artean Goiuri garai. Inigo ez talako hasten zuri une oro zuzentzen. Eta gainera zuzentzen zaitu denean, aserretu egiten zen. Oso galtze txarra daukazu. Godzilla vs. Kong, ez Inigo vs. Goiuri. Fight! Baina azken pelikulat ere badugu proposatzeko, zein duzu nola oskatu, Kajilloner. Nik uste da bai, etolako zer dala. Kajilloner, edo lako zer inglesez. Gazteleraz itzuli dute Como sobrevivir en un mundo material, beraz, mundu material batean nola bizira edo horrelako zerbait izango litzateke? Bai, Movistar gehien eta filminen ikusgai dago. Eta Miranda Juliren pelikula berria da. Agian Miranda Juli gehiago ezatuko duzute bere idazle lanengatikan, edo agian bere zuzendari lanengatikan. Bi esparru hauetan ibiltzen da bera. Eta zuzendari bezala ez da bere lana, ezagunena ziurrenik izango da You, Me and Everyone We Know. Ez dut ezagutzen? Bueno, zinema independientearen esparruan ezaguna dela esan daiteke. Eta idazle bezala mainstreamean ere. Beraz, Kajilloner bi gurasok bizitza guztian zehar beraien alaba ez den dute lapur bat eta lapur bezala ez, iruzurgile bezala. Oda, iruzurretan eta lapurreketan laguntzeko beraiei eta hortikan lana egiteko. Baina, gauzak pixka nasten zaizkie beraien lapur taldean neska berri bat sartzen dutenean. Eta itxura guaia dauka, pelikulak bertan agertzen dira hainbat aktore oso ezagunak, Evan Rachel Wood, Debra Winger edo Gina Rodriguez bezala. Eta esan dugun bezala, pelikula independienten artean Sundancen estrenatu zen eta badauka Sundance kutsu bat, naiz eta aktore hauek askotan zine mainstreamago batean ikusi ahal izaten ditugu. Ivan Rachel Wood alaba da? Alabaren papera egiten du? Bai. Arrituta nago 26 urteko neska baten papera egiten du eta berak 33 ditu. Atzo begiratzen haitu nintzen. San behar nahi ama, datu guztiak dakizkia ino marzolek. Ez que esaten unenek ez azka 26. Osea, super guapa da eta mantentzen da 22 urteko bat ez dela, baino... Nunca me has llamado así, pero lo haría si fuera para un timo. ¿Quieres adicta a ellos? Son mis padres. ¿En qué sentido? Lo repartimos todo entre 3, desde que era pequeña. No quiero hacerlo así esta vez. No lo hagas. Tú quieres que seamos... Agian behaiek izan zian, aurreko astean, Irunen bankua lapurtzen saiatu zianak. Posible da. Ojo, cuidado. Bai, txura guztiok. Un bailecito. Siempre me pareció insultante tratarte como una niña. Y creía que pensabas igual. Solo podemos ser como somos. Bueno, onartu behar dizuegu trailerra originala erakutsi egin izuela, baina ez dugula lortu arazo teknikoak sortzen zizkigulako. Eta uste dute arraro xamarra egingo zitzaiola Ainhoa Marzolilla bikoizketekin entzutea pelikularen trailerra, ez da? Bai, bueno, ez naukan entzun da, bikoiztuta ez. Baina bai badaukala pelikulak eta trailerrean bertan nabaritzen da. Pixkat, kritika hori ere seme-alabak lantresna bezala edo erentzia zure gerorako
segurtasun bat mantentzeko tresna bat bezala erabiltzea, ez? Eta bueno, eukiko ditu interpretazioak pelikulak. Ba, itxura ederra du, Cajilloner izeneko pelikula honek, Miranda Julie idazlearen pelikula honek, nola esan digu, zinema independentean ezagun xamarra, eta idazle bezala mainstreamian ere ezaguna den idazlea. Bueno, ba, pelikulei dagokionez, hortxe lau proposamenak, Nomadland, un efecto óptico, Godzilla vs. Kong eta Cajilloner, norberak egingo du bere autua, denak akaso ikusi beharrik ez dago, baina, bintzat zertzela datzuk eman dizkizuegu, eta denei hartu diegu. Traza txukunen bat, ni un efecto óptico ez dien nau gehiagi irakarri, baina egia da hortzen Nueva Yorkekin o New Yorkekin zer gertatzen den jakite horrek pizten duela pixka bat. Nik ikusiko dut eta kontatuko duzu. Zer gertatzen den. Utxinaz azkeneko 10 minutuak ikusi, eta zezinean dago oso ikusi behar dezu. Orduan pentsatu beharko dut nola egin. Bueno, bada zinetik tarte bat ikusi eta alde egiten duenik. Bai, baina azkeneko hau alderantzizta. Bukar arte zinezu jakin. Claro. Orduan, berandu, itxiko naiz. Ba, ez diat utziko sartzen. Moldatuko gea. Sori ikusi barko duzu. Ba, bai. Atxalde pasa. Carmen Machi eta Pepon Nietokin. Aizu. Bai, zergatik ez. Gero sorpresak. Agian, bai. Ikusi dut nik pelikulakula, zakit, ikusi aurretik esaten dezu honek ez dauka itxura ona, eta gero, hola, sorpresa ematen dizute. Behin junitzen zinemara, Tangled, inglesez, Enredados, erderaz, Tolosan ikusgarri izan, eta ez balin badakizue, da Rapunzelen historioa. Eta da Disneyen pelikula bat, eta hor dago, Rapunzel, eta oso gomendagarria pelikula. Eta juminan lagun batzuk. Eta lagun noitako batek etzekin zeri buruzko zan pelikula. Eta ikusi zunen izena Enredados, santzun, seguru dela, hola, poliziakoa edo holako zerbait izen horrekin, seguru edo lapurretak, edo seguru akzio pila daula, eta venga, nire jungo naiz. Eta iritsi izan, eta hasi izanen pelikula ikusi zuen marrazki izunak ziala, santzun, ai ama, eta pelikula bukatzeako negarrez, ze polita, eta bida, ikusi sorpresatxoak. Nik ez eskit hori baino karragoak, batzizate 3 metros sobre el cielo. Bai. Pasan ditun asteak eta asteak esanen ni hori ikusten nintzela gongo. Nokera inungo goi pelikulari ikusteko. Bueno, lagun bat, momentu hartan, oso insistente naizula jotea ikustea pelikulari. Momentu alako batean, amoren manun eta jo nintzen pelikula ikustea, muturra okertu xamarra. Baina pelikula antzegarri nun pixkat. Eta gero aguantatu bari izan nion, etxero nahi ikusta etorri pelikula, eta bidan emozionatu dintzea, a ver, eske, karo, azukre pilo bat zeon, no? Osea, dena haukagu gure diabetesa pizteko aukera. Baina nola, esate igoztu gui, a 3 metros sobre el cielokin negarra egintzen nula, eta ez esperotea arma bezala erabiliko dugula. Erabili lasai. Hemendik aurrera. Bai. Bueno, ez da merito handia pelikula atentzat. Coca-Colako anuntzio batekin ere negar egin izan dut, Eta a 3 metros sobre... Es que a 3 metros sobre el cielo Coca-Cola iragarki luze bada. Egia da. Osa, da un momentu... Okerrena da serio dela. Egia da. Motoan daude, protagonistak. Eta motoa dago planoaren 100% okupatzen, eta bestea da Coca-Colaren kartela handi bat. Neska iristen da etxera. Bai, oza, product placement pio dalako. Bai. Neska iristen da etxera, ditzen dio amari, mamá, que me quedo a estudiar. Ete guau. Maria Valverde iristen da etxera, eta dao bere aizparen papera egiten duena, uste dela Nerea Camacho, eta juten da bere logelara, eta arrebak esaten dio, ai, etxoin, orain nator, eta sukaldera juten da Coca-Cola baten bila. Eta logelara sartzen da Coca-Colarekin. Eske, bi ordu terdiko Coca-Colako iragarki bada. Bi ordu terdi iraute zitun? Ez dakit. Eske, hoien zerrona. Ez dakit, horren beruzea zan. Gutxi baina, nahi luzein zitzaiten. Baina, bueno. Ez dakit, romantismo puntu bat. Baina nik telesaien inguren nintzen idut, ze Ainoak umezurtz utzi nau. Oi, ama! Berak gomendatu zigun Morning Show. Eta orain bate gabe nik Morning Show ikusi dut, bukatu da, eta guain daukat utxune bat nire barnean, ze entzun dut bigarren denboraldia. Ba, etorriko da. Etorriko dela, baino noizbait.
Etorriko da. Baina ez da etorri eta... Zuk niri horrelako egin dizkia, zu, Zer? Kiliniz ikusi barrezuz, ikusi harretzen nola komentatze du. Kilini bigatu zanola, ez da gizten barren demoraldian zai, stop. Bueno, eske ezin dute, klaro, koronavirusaren gatik, laugarren denboraldi bat prestatzen ari dira, baina nola herrialde askotan grabatzen duten, ez dute... Hoi da patrainita bat. Ba hori esan digute. Osea, daude ja turistak mundu guzti bueltaka, aste santu hontan mugatuko gaituzte gure herritan eta ez dakize eta zen neurri, baina gero zu oporretara balin mazozo balin badatu azalda, eta... Nik uste, gertatzen ari zegula ja, koronavirusaren inguruko legeekin, Pepon Nieto eta Carmen Matxiren pelikularekin bezala. Bai, ez zara kontuatzen, baina bada zerbait oso egiazkoa ez atzean. Ezin atera zure herritik. Hori bai, aleman bat etor daiteke lekeitiora aste santua pasatzea. Edo bideia antolatuta balin bazen eta hotela hartuta, bai, horun joan zaitezke. Baina ondoko herrira lagun bati bisitan ez, horrek lareungo tasa gainditu dute, eta... Baina, bada, pixka Pepon Nieto eta Carmen Matxi, ez? Kontzeptu bezala. Pepon Nieto eta Carmen Matxi. Ez, pelikula. Ze Carmen Matxik eta Pepon Nieto gauza gehiago indituzte. Bai, baino dena gantzeko. Hau da pixkat, efekto optiko. Gaixua, gero, eske ikusta jungo naiz eta gustatuko zait. Seguro, Bueno, tira, murgilduko gara telesaietan, naiz eta Goiuri umezortzutzi duen Ainhoa Marzorek, baina hemen da kartza gehiago, zuretzat. Ez dakit gaurkoak zuretzako diren, baina bilatuko dut beste baterako, egingo dut Goiuri espezial. Goiuri pasako izkit bere serie favorito guztiak, eta horren... Ez, hori oso errexalizateke. Egin dezakezu inkesta bat, hogi galderakoa. Vale. Baina ezin diozu galdetu bere gusto zinematografiko edo ikusentzunezkoen gatik. Adibidez, Goiuri... Baina beranai ez hautzen dut. Badiot galdetu. Ez que beranai oso guapoa da, Kinemen Marzolek. Nera izparen pixukidea izan zen. Bai. Ez du bali hori egiteak. Nik uste politia litzatekela. Eta nera naia gainera badak ze telesai eta pelikula gusten zaizkiten ez interesatzen zaiolako. Lapurtzi izulako. Baizik eta Netflix, HBO eta Apple TVko nere kontraseinak dauzkalako. Ainhoa, nik proposatze dizutana da. Hogei galdera. Hogei galdera. Ezin diozu galdetu bere gusto zinematografikoen gatik eta ikusentzunezkoen gatik, baina bai adibidez, aukeratu barko zenu, museo bat, edo kuadro bat munduko museoetatik zure etxeko saloian egon gelan jartzeko modukoa. Galde dizaiokezu, ez dakit bere arropa gustoi buruz. Galde dizaiokezu herrialde bat edo bost herrialde munduan bideatuko zenukenak, beti, ez dakit nahi azuna, ez? Galdera mota ez dorinak indiz. Prestatuko ditut, hogei galdera, eta gero egingo dut, Special Goiuri. Special Goiuri. Ze ona, baina ze zaila. Oso zaila, nahi... Oso zaila nio guri da pospozik. Ingoi berezi bat. Baina, gauzat esango dizuet, denbora horrela duela. This Country, pasadala hemen trailerra eta ez da ikusi? This Country filminen estrenatu da, 3 denboraldi ditu, eta 3 denboraldi hauetan, uste dut 2017 datorrela, hainbat BAFTA sari jaso ditu. Eta berezia da, BAFTA saria jasotzea, dokumental faltsu deitzen den genero honetan, ez? Komedia hortikan hartuta. Eta, bueno, seria Inglaterrako komunitate ruraletan bizi den jendearen ingurukoa da. Pixka bat, herri txikiek duten isolazio eta aspergura horren puntu horrekin. Pandemia garairako oso gokia biesa. Bai. Eta egia da izugarrizko kritika ona jaso dituela. Eta bai kritika eta bai ikuslegoaren aldetikan oso gustokoa izan den seria izan da. Eta beraz, gomendio handi bat, hau da. Vale, ni no flipatu, baino... Zuarritzea zaila da, Ez, gaur Marzolek garrionetik, Nomadlandek flipatu nau. Godzilla vs. Kong, bueno, nau flipatu, baino zinea palomitatzukin eta hola, ikusten modukoa. Kajilloner... badu zerbait, hor badu zerbait, interesgarria dana, bai. Bueno, lautik 2,5.
O 3. Eske zure espeziala ere egitea erresa izango zen, Zerrilla, ez da hori oso ondo nola hartu baina. Bai. Bale, Disc Country utzi dugu atzean. Bueno, Disc Country buruz zer gehiago aipatu nahi duguzu. Ez, beste handirik ez. Dokumental faltsoa gustatzen zaizkizue, genero bezala, ikusi beharreko seria dela. Ondo da, beste telesail bat dugu proposatzeko Amazon Primeen ikusgai izango duzuena, eta ez tegin nola irakurri behar den hau, Invincible. Invincible. Bale. Inglesez, bai. Amazon Primeen, ondo esan duzun bezala, eta lehen 3 kapituluak atera dira horren baino badator gehiago. Animaziozko telesaila da, ez dakit oso zaleak zareten, baino bai dela telesaia animaziozkoa izan arren helduentzako eginikoa eta komiki batean oinarritutakoa. Bere aita munduko superheroi boteretsuena den gazte baten inguruan. Esan behar non. Aina Marzolek ezintzun bere tarteain superheroiak aipatu gabe. Beti badago zerbait. Beti badaukat, bai. Baina egia da dela genero bat mainstreamean ondo integratu dena eta ematen duen aukera beste hainbat gai lantzeko ondo egiten denean. Gero besteak daudela superheroi generikoen telesail eta pelikulak pixka bat berdin zaizkit. Baina guai egon daiteke. Eta bere sortzailea The Walking Deaden berdina da, eta ikusi daiteke ere ahotsetan, Steve Yeunek jartzen dio protagonistari ahotsa, orain puri-purian dagoen aktorea, ze Minariko protagonista da bera, eta The Walking Deaden egintzen ospetsua bere momentuan, aktore korearra, amerikarra. Invincible ari gara ikusten eta entzuten, eta Ainhoa Marzolen proposamenen artean daukagu. Nola ditzen zaio estetika, marrazteko estetikan badago zerbait, ez da egit izen propio badun. Estiloa, marrazteko estiloa? Ja, ez da egit nola saldu. Rekonoziblea egiten zait, baina ez da egit... Da pixkat, Black Isbeltza. Marrazki... Bai, puntu badauka. Bai, helduentzako marrazkiak ez dakit oso ondo... Ez, agaso ez dako izentziaz bat, baina bai, estilo visual baten barruan ikusten du, baina ez dakit izenik badu, nola dan. Beno, Invincibleen proposamen hori, Amazon Primeen ikusgai duzuena. Eta martxoaren 26an estrenatu zena, beraz, puri-purian oraintxe estrenatu berria. Ainhoa Marzolen tartean, Ainhoa Marzol dosia hartuta gero, superheroi tarteagatik diot, goaz Breedersen bila, HBO-n ikusgai dagoen, telesaiaren bigarren denboraldiaren bila. Bigarren denboraldia estrenatu delako, Breedersena, eta bertatik badakizue HBO-k azkenako egiten duela... astean kapitulo bat edo bi jartzen ditu, hola, pixka bat teleserie klasikoaren esentzia hori berreskuratuz, ez Netflixek pixka bat galarazi diguna. Eta bertan protagonista Martin Freeman da, bera da ere sortzailea, Sherlock edo El Hobbiten gatikan ezaguna egingo zaiguna. Eta bai dagoela bere bizitzan oinarritua pixka bat, eta ez dakit bera den gurasoa edo semea, baino bai dela bi gurasoi asko kostatzen aizaiela bere semea labak eztea. Eta konfliktu horretan oinarritutako, serie komedikoa da. Really shoveling that in. I wanted to support you. I've got one vegan kid and one religious kid. We're like the Kardashians. Sometimes it's all just so intense. Hi, Lally. Thanks. We're all supposed to pretend like we cope so well, but we're all of us screaming. Oaingo juren barre guztik harrapatzen nahi naiz, apuntatzen jabe, ze txiste motak iteioten grazia. Ez que Kardashians esan du. Wow. Ez dezagun ireki bide hori, mesedez. Nago nintziaten, bazkaltzen, Ainhoa Marzol, nintziaten olako ponentzia bat, Kardashian tarren, eta jaztu zaizkidez esan besteak, Ez esan. Eta Jennerren artean. Oso ondo! Bueno.
Bueno, baina olako zuaitz genealogikoa marraztu... Erresa da. Mapa kontzeptuala egiten nahi naiz, Kartzeko ni zuria saltzeko. Bai. Kardashianak eta bastante simpleak dira, beste unibertso bai, nahi bastante simpleak irutu ezkiten, bai. Gero de Real Housewivesen munduan sartzeanen, kontuz zibili. Wow. Hori galdu naiz. Gongo gara gardu bat hartzea. Bai, claro. Bueno, Ainoarentzat proposamen asko dauzkagu, ze seiak bitartean daukagun tartean, Goiurirekin sexualitatetik gertu aritu behar dugu. Eta horrek, akaso, bat, interesa sordiazuke, eta bi, pistaren ematen mango dizu guztoko dituen telesai daukionez. Baina, beste pistaren mango dizunik, parrengo dezu, baina ez batzen oso ondizena, The Bridgertons. Ez omentzaio asko gustatu. Zeini. Goiuriri. Eta hori? Espero zulako asiratik friskin gehiago, eta ez delago ikusi. Baina nola, kapitulo oso bat daukate friskin hori dedikatua. Baina lehenengoa ez? Zenik ere ikusi nun? Hor ere egin ziten kilinit bat. Barkatu, lehenengo 5 minututan friskin daukazu. Epokako serie batean. Ez zuena inork espero. Ainoak inago, eta bai. Ez. Baina zenbat ikusi dezu? Lehenengoa. Ba, ikusi denak zebein aste zehala. Oian amaritorenak esan zigun, bueno, lasai, laugarrena interesgarrigo dago. Itxe, nik esan beharra daukat, ez detela bakarrik Bridgertons ikusi, baizik eta bigarren liburua irakurri detorren ondoren. Osea, iritsi nintzen. Barkatu, eta galderatik marut, ereztan nosituzia, liburori, eskubakarrarekin irakurtzeko liburoritakoa da, edo? Inigo! Baina, bueno! Ez que honek aukera ematen digu... Ze guarradak esaten ari zan irratian. Ez que honek aukera ematen digu urrengo tartean murgiltzeko, zen melokotu eta zitzik bar dugu. Eta berenjena. Eta uraz. Ui, ama. Ui, geratu hor, eskubatekin irakurtzeko liburu buruz hitz egin bar dugula segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. A ber, gauza bat, ez du balio entzulei hitz egitea gu hemen ikaragarri puritanoa bagina bezala, eta gero mikrotik kanpo aritzea egun osoa, eske la. Ez du balio hor ze hori egitea. Ez da ondo. Barkatu. Barkatu, dio. Marzol, barkatu. The Bridgerstonsen liburu ondo? Ai, barkatu mikroa, ez dio. Orduan ikusi behar dut, lehenako kapitulo ikusi eta aspertu nahi zeharo. Ez. Ikusi, osea, benetan. Buruak ez dingo dio. Gero honek eragindu nire amarekin oso konversazio inkomodak eukitzeak, baino bai, mundu guztiak ikusi du eta ikusi beharreko seria da. Nire gustatu zitzaizun. Pila bat, nire amak irakurri ditu liburu guztiak, dauden guztiak, eta ikusi zunean Netflixen zegoela, esan zon, hasiko naiz ikusten. Eta zen, igande bat, zela etxetik ateatzen, eta eixin nintzen berekin sofan, eta jangen un temporada osoa, egun berean. Ez da amarekin ikusteko seria. Ez, baina bueno. Ja ben jarrita ja. Ja, depende zer relazio mota dukazun amaki. Baita. Eta, baina, denez da izango friski. Dakan musika? Hombre. Wow. Hombre. Benetan. Nik gauza esango izuet, ni naiz gogoratzen. Baina, esango nuke, Goiurik ikusizunen etzegolare oso musikari begira. Beste begi batzukin ari zela ikusten. Ja, dukea ikusitzen hon. Osea... Bai, a ber, baino... Nei, esan zenidaten. Zala, pixka friskin. Ez que bada. Eta sinitzen ikusten. Eta ez friskin da ez froskon. Eta... Orduan esan nun, ez da saldu diatena. Lasai, gero ingo dizuegu, zerrendatxo bat gure barne hizkuntza azaltzeko. Friskin, froskon. Hau dena dator, pixkat Woody Alleneka errua du. Ikusi gonen Rifkin's Festival, irutzegun ahoskatzeko etzegola oso ondo. Eta hemen erredakzioan friskin pixkat erabiltzen genuen, imagina ez dakezu, hain grafiko erezkara jarriko. Orain ez. Oso ondo, maia. Eta kontua da, ez dakit nola, nik filma ikusi nun eta Goiuri galetzen da. Eta zer dutu zaizu esan, eski da, Friskin Festival bat. Osea, izena da, tortik aurrera Friskin Festival, Friskin, eta horrela gabiltza. Friskin Festival.
if you just let me invade your... Eta bestia hau da Friskin Festival bat antolatzeko moduko, Noski, melokotoia berenjena eta urari buruz hitz egin barri gulako Goiuri ez eizarandiak. Esplizitoki edo esplizitismorik gabe, baina... Baby, in that moment you'll know this is something bigger than us and beyond bliss. Give me a reason to believe it. 'Cause if you want to keep me, you gotta to love me hard. Ikusten Goiuri, akaso entzulea galduta daukagu eta. Melokotoia berenjena eta ura, Goiuri ezeizak sexualitatetik gertu dagoen zerbaiti buruz hitz egin behar digu. Hoi da, bai. Lehen astelenetan batzutan hitz egiten genuen sexualitatearen inguruan, eta gaia pixka eta abandonatuta zeon. Bridgertoneko lehenengo kapitulon bezala, etzola sexualitateik. Ordu nik esan dut, gaur, uda berria da, eguzkiatea da, eta ni pixkat bero jarriko, naiz eta jarriko zaituzte. Then take this pleasure and take it with the pain. Arratsaldeko 5 eta 36 minutu dira, naiz irratiaren sintonian ari gara zuzenean zuekin eta aitortu behar dizuegu, urrengo minutuak akaso ez direla egokienak zuen seme-alabekin edo segun zeinekin entzuteko. Irratiare zure amarekin hitz egiten entzuten ari bazara edo zuraitarekin edo oskalo zeinekin, kontuan izan akaso The Bridgestonesekin bezalaxe, akien ez dela momenturik onena, hau elkarrekin entzuteko. Noski, segun zarreman duzun zuen. Edo bai, normalizatza ezagun, denek dakigu zer gertatzen den. Bai, ezuk ikusko bazen usturama WhatsApp ez emotikonak bidaltzen berenjenekin? Akaso hor, konversazio bat. Ze uste dut Goiurik berenjena eta zizien behar digula, baina tira. Goiuri, helduzu gaiari. Barkatzen badidazue, pixka bat koronavirusa ipatu behar dut. Eta pandemia. Pixka bat, Pixka bat, bai, hemen esan genuen ez genula asko itzegin nahi horri buruz, baina... Bigarren kafea izango da, irratiko COVID-free saio pakarnetakoa. Bai, orduan gaur pixka bat aipatu behar dut, baina ez asko. Tira, ondo, zerbezakero Goiurik ordainduko ditu, haino. Bida, zerbezak aipatu dituzula, itxialdi garaian zuritoak bideodei bidez hartzen hasi ginen. Eta urtebetetzeak lagunen arteko bideo muntaketekin ospatu genituen. Eta sexua ere biralizatu genuen. Asko sextinera ohituta zaudete, edo daude, eta beste egin bat itxialdian estreinatu ziren bideoak eta argazki pikanteen munduan. Baina normaltasunera itzulita eta sigara pixkanaka itzultzen, itzuli gara terrazatako zuritoetara, urtebetetzeak pixka bat ospatzera, baina oraindik ez dakigu sexu tradizionala normaltasunera itzuliko ote den ez. Izan ere, koronavirusak arrakala sozial bat sortu du sexuari dagokionez. Elkarrekin bizi diren eta bizitza sexualarekin jarrai dezaketen bikoteak alde batetik, eta urte honetan berrasmatu behar izan diren bikote bananduak, ezkongabeak edo solteroak. Oker nengoen, inorez da hiltzen sexu ezagatik, amodio ezak kabatzen gaitu. Horixe zioen Patxi Ezkiagak 1983an idatzi zuen Tchaikovskiren Patetika poeman. Eta eskerrak inorrezen hiltzen sexu ezagatik, ze ikerketa ugariren esanetan sexu gutxiko urtea izan da 2008a. Amazing. All this all work, no vacation. Stay up off my Instagram, pure temptation. Eta hemen ere gizonezkoen eta emakumezkoen artean desberdintasunak daude. Zer sorpresa, Wow. Akabo. Bueno, Espainia mailan egindako ikerketa baten arabera, emakumeak gehiago kezkatu dira koronavirusaren asuntuarekin eta sexu harremanak bilatzeari utzi diote edo uko egin diote sexu harremanak edukitzeari. Behintzat gizonezkoek baino maila altuago batean. Gizonezkoek nahiko normal jarraitu dute, baina emakumezkoek alde batera utzi dute esparru hau. Eta ikerketak zehazten du, sexu harremanetaz gain musuei dagokinez ere, emakume gehiago uko egin dietela musuak emateari, kutsatzeari beldur zirelako. No vacation. Stay up off my Instagram, pure temptation.
Eta zergatik gertatzen da hoi? Ba, ez dakit, baina nik pentsatzen dut orokorrean emakumeek zaintzarako dugun jarreragatik edo ezarri diguten jarrera horrengatik, ze emakumeek beren topaketa erotikoetan arrisku gutxiago hartzeko joera dute. Ziurrenik genero sozializazioan dauden desberdintasunen ondorioz. Izan ere, genero sozializazioak emakumei beraien sexu osasuna zaintzeko agintzen die eta eskatzen zaigu, eta gizonezkoi berriz kontrakora gonbidatzen ditu. Lasai ibili, zenbat eta gehiago hobeto, ezkezkatu, baina emakumei kontuz zer egiten duzun, zeinekin egiten duzun, betiko kontuak. I know, I make it hard to let go. Tonight on night I'm a roll. Guatzizate jarri iezaiozu Pontelo Ponselo kanpainaz. Egin zuten kanpaina bat, kondoiak erabiltzeko, kondoien erabilera sustatzeko, eta horri deitu zioten sexu segurua. Baina gaur egun, eta pandemiaren ondorioz, sexu segurua ja beste gauza bada. Orain, jarri ezaiozu kanpaina horretan agian musukoak sartu beharko genituzke. Eta, egia da, musukoak erabiltzea priori, harremanen erotika aldatzen duen elementu bat izan daiteke, baina oso segurtasun neurri eraginkorra da kutsadurari aurre hartzeko. Bereziki horrelako harremanetan, non hurbiltasun fisiko berezia dagoen. Baina badaude aukerak, Zuk musukoa jarri eta masajeak, laztanak, ez dakit, beti bigarren mailan geratzen direla diruditenak, aurrez aurreko kontakto lehorte baten ondoren, protagonistan izan daitezke. Hori bai, beti ere distantzia jakin bat mantenduz. Edo, bizkarrez. Desira guztiak pilatzen ditut azalazpian, eta antxe geratzen dira gehienetan. Ezin izer dituta, arnas faltan itota. Inoiz autobusik pasatuko ez den geltoki bakartiren batean. Pasio eroen aiduru, sexu grinez oiuka. You're in a difficult position now, and I can't fight for the both of you. Galetu behar nizongo juri, saioa maitu horretik entzulei esan beharrote diegun tarte honen kantuak ze playlistetik atera dugun. Noski esango dugula. Jarraitza zuen hor, amaitu horretik esango dizuegu eta. Amaiak irakurri duen poema honetan, Ekine Izagirreren poema honek dioen bezala, zu ere pasio eroen aiduru bazaude eta sexu grinez oiuka, gehiago nahi baduzu, musuak, laztanak eta masajeak, ez dakit, gutxi balin badira zuretzako, sortu dute zerbait zuretzat. Eta hori da, Korona Sutra. Ezagutzen duzu Korona Sutra? Uste dut baietz. Uipa! Baina zu kontatu da, gero nik esango dizu. Korona Sutra posturen bilduma bat da, distantzia mantenduz, sexuaz gozatzeko. Aipatu behar dugu, ez dela zero arriskuko praktika bat. Ze hurbiltasun badagoenean, kutsatzeko arriskua badagoelako. Baina Korona Sutrarekin, alden neurrian, arrisku hori minimizatzen da. Horretarako adituek diote garrantzitsua dela aurrez aurrekorik ez izatea, ez aurpegira begiratzea. Eta hori guztia egitea beti musuko eta preservatiboarekin. Baina tira, horretarako igual pixkat irudimena eta gogoa jarri bertzaio, ezta? Bizkarrez musukoarekin eta musurik eman gabe. Zaila. Zaiena badakizu zer den? A ber. Korona Sutra ekin hasi eta Korona Sutrarekin bukatzea. Nahi hola ibiltzea pixka roia iruditzen zait. Musukoa, oean zaude pertsona batekin, baina musukoa daukazu, eta bizkarrez zaude, eta ez dituzu bere begiak ikusten, bere keinoak, edo ezin zara gerturatu belarrira zerbait susurratza, nahi hau ez gustatzen. Orduan, nik gaur,
Sestinan zentratuko naiz. Epa! Behintzat gauzak hobera egin arte. Ui, moa. Entzuleako ezagun, zer da sextina? Sextina da eduki erotikoak, batez ere argazki edo eta bideoak bidaltzea. Normalean argazki eta bideo horiek izaten dira igorleak berak egindakoak. Osea, nik neuk neri ateratako argazki bat, ez norbaitek neri ateratako argazki bat gero beste bati bidaltzen dio dana. Normalean, zuk zure buruari ateratzen diozun argazki edo bideo bada, eta hori bidaltzen diozunean beste pertsona batzuei mugikorraren bitartez. Beste pertsona batzuei? Ondo. Hoi da simultaneo sexting. Ups, posibilitateak irikita eukitzea. Agerenik, gauza bat, okerre hongo naiz, baina sexting ez dator sex textinetik. Alegia, testuak ere badu horbere tokia, ez? Horrela hasi zen. Sextina hasi zen, konbertsazio erotikoak, testu bidez, mezu bidez, konbertsazio erotikoak edukitzetik, gero pasada... Esango nuke, oraindik ere tekstuak baduela berea, eta aurrez aurreko sexuaren aurreko edo preliminar deritzen hoien pareko litzatekela, testua. Ze testua ere oso erakarga izan daiteke, ez? Oso. Baina urburuari eman martza jo. Gero esango dugu. Bidali aurretik, testu pixka bidalitik. Aholkuak emango ditugu. Orduan hori, labur bilduz, sextina da, argazki erotiko edo bideo erotiko bat, bidaltzen diozunean beste pertsona bati, mugikorraren bitartez, edo WhatsApp, Telegram, edo dena delakoa. Baino, sextinak baditu bere arriskuak, beraz nik hemen aholku batzuk emango ditut. Entzune dituzue? Bai, noski. Bale, lehenengoa. Ziurtatu ezagutzen dituzula sextinari lotutako arriskuak. Mehatxurik gabe hartu duzula egiteko erabakia eta presiorik gabe egiten duzula. Guztiz, voluntario izan behar du honek. Zuk hartu behar duzu erabakia eta inork ez zaitu behartu behar hau egitera. Orduan, horrela balin bada, ondo. Lehenengo pausoa, eman duzu. Gero, berretsi zure mezua jasoko lukeenak jaso nahi duela. Desorosoa edo arazotxua izan ez dadin. Ze, ez dakit gertatu gure entzulei gertatu zaien, baino badakit nire inguruan ohikoa dela eskatu gabeko irudi ez erosoa jasotzea. Irudi ez, horixe. Itzaren bilen, baino gustatu zait. Zu nola deskribatu dezun. Beraz, berretsi. Besteak jaso nahi duela hori. Eta, ez da zu zertan egin behar. Aizu barkatu jaso nahi duzu bidaliko dizut. Baino badakizu. Lerra artean irakurriz. Moduak daudela jakiteko besteak jaso nahi duen edo ez duen nahi. Orduan, zuk bidali nahi balin baduzu. Eta balin badakizu besteak jaso nahi duela, lehenengo bi pausak egin daude, orain, mesedez, bidalketarako ez erabili wifi sare publikorik. Eta saiatu ziurtatzen jasoko duenak ere ez duela wifi sare publiko bat erabiliko argazkiak jeisteko edo bideoak. Eta bidaltzen dituzunean, gero ezabatu mugikorretik. Bueno, hau da, gomendioa. Ez da, ez dut inor derrigortuko, baino, gomendio bezala. Ezabatu, bai bidali dituzunak eta bai probarako egin dituzunak, ze, ez tezu leheneko argazkia bidaliko. Igual, ateratzen dituzu argazki pare bat, eta ui, hemen hau ni dotore. Eta hoi bidaltzen duzu. Eta ziurrenik gure Twitcheroak hemen balira entzuten edo ez da egitorte abiltzan, esango lukete, eta Telegrametik bidali, eta ez WhatsAppetik. Beraz, akaso hori bai eskadiezak ez du zure irudien jasotzaile izango den horri, instalatu Telegram, eta gozen esparru segurora. Eta esan dut mugikorretik ezabatzeko, baina ziurtatu baita odeiean ezabatu dituzula, ze askotan hori gertatzen da, eta pertsona famatuekin askotan hori gertatu da, sartu direla beraien, ezakitela lapurtu dituztela pasaitzak, eta sartu direla iCloud, Drive eta horrelakoetara, eta hortik lapurtu dituztela argazkiak, beraz, ez badituzu eduki nahi ziurtatu behintzat, hortik ere kendu dituzela. Baina badago ez bat dela
denetan garrantzitsuena. Badakizu zein den? Pentsatzen dut. Ba, ez jasotzen baduzu horrelako zerbait. Ez erakutsi beste inorri. Ez berbidali. Bidaltzen duenaren baimena izan ezean behintzat. Eta uste dut ariketa oso garrantzitsua dagoela hor, eta da pentsatzea. Inoiz pertsona honekin gauzak okertuko balira, haserre banengo, inkluso nirekin gaizki jokatu duela pentsatuko banu ere, buruan jarri egoera hori, eta esan, bueno, en nuke inoiz hau egingo, eta ez dut inoiz hau egingo, eta gainera esango nuke hor, beste gauza askotan bezala badagoela desoreka bat generoari dagokionez, eta gizonezkoak izaten garela horrelakoetan kode horiek bueno, aipatu eta idatzi eta sinatzen ez diren kontratu horiek hausteko joera izaten dugunak, beraz. Entzule, denok, gizonak bereziki, hori ez da inoiz egin behar, eta garrantzitsua da oso konbentzituta egotea parean duzun, virtualki parean duzun sextine bikote horrek, ez duela inoiz hori egingo, eta zalantzarik balin baduzu inoiz hori egingo telukenaren inguruan, ez zu egin. Ez zu egin, baino gertatzen bada, errua ez da zurea. Eta errua bestearena da. Eta lotxak alde batera. Hor badago betiko estigma bat, ez? Hori egin eta zabaltzen direnean, badiru dizu, ez dakit ze modutakoa zarela, zure morala zalantzan jartzen dela, berriro arrakala, emakumea balin mazara, are epaiketa sozial handiago balego dagoenaren sentsazio edo errealitate hori, beraz bai, gertatuko balitz, guzurekin. Oixe. Zure taldekoa gara. Hoi da. Eta kinkonenak ez Godzillarenak. Baina esan dugu aholkuetako bat zela ziurtatzea besteak jaso nahi dituela horrelako argazkiak, eta hori nola egiten da, ezagit lehenengo badago beroketa bat, badago entrenamendu bat, kirolan bezala, pixkat terrenoa aztertu behar duzu, eta pixkat ikusi zemotatako harremana dagoen. Eta orduan, beroketarako zein behar da? Hitz egin eta hitz egin. Hitz egin audioa da, hitz egin tekstua da? Biak. Biak izan daitezke. Ze karo, aipatu dugun bezala pandemiak den aldatu du. Lehen pertsona bat, zure lige edo bihurrote ziteken jakiteko modu bakarra zan zentzumenak zorroztea eta bestea tabernako barran apoiatuta zehola bere gorputz hizkuntzari adi egotea. Edo kalean, edo lagunen bilera batean, begiradatxoak edo horrela zeudenean, baita adi egotea. Karo, orain lehen fase hori pantalla bitartez gertatzen da. Ez juergan, ez tabernetan, ez laguntalde handietan, ezin garelako elkartu. Orain pantaiaren bidez izaten da, eta, bueno, hori hasi daiteke gustoko dut batzuekin. Eta agian gustoko batetik, konbertsazio batera pasatzen zara. Eta konbertsazio hori ondo balin badoa, ze egin dezakezu pixka bat giroa berotzeko? Emotikonoak erabili. Epa! Eta frutaren daragoaz, zorra. Frutaren daragoaz. Baina, gomendio garrantzitsua. Entzule maiteok? Entzun. Melokotoia, berenjena eta tantatxoak masiboki bidaltzeak ez du bermatzen zure solaskidea desio zurtuko denik. Sexu harremanak eta bide digitaleko komunikazio hori baino askoz konplexuagoak dira. Beraz... Relax. La manita relaja. Hala ere, Zuritzeko Unibertsitatearen ikerketa batek ezatu berri duena da, testu inguru erromantiko eta sexual batean elkar ezagutzen ari diren pertsonen artean, emojiak erabiltzen badituzte, gerora eduki ditazketen topaketen oparotasuna areagotzen dela. Beraz, emoji gehiago, berdin, aukera gehiago, sexu harremanak izateko. Zuritzeko Unibertsitateko ikerketa honek ez du argitzen zein diren emoji eraginkorrenak. Ze, ez dago hemen hauza magia truko bat, ez da emoji hau bidaltzen duzu eta jazta.
Jasta, lortu duzu nahi zenuena. Baina, badira beste ikerketa berri batzuk, adibidez, Britaniar Kolumbiako Unibertsitateko Psikologia Departamentuak, hau Kanadako unibertsitate bada, Britaniar Kolumbiako Unibertsitateak egin duen ikerketa batean, beraiek esan dute zein diren behintzat erabilienak eta sextinari hasiera ematen diotenak. Badakizu zein diren, 5 dira, saiatu asmatzen. Mingaina kanpuan dakanola. Alde batean. Berenjenak. Sua. Melokotoia. Sua ez. Melokotoia bai? Ez. Berenjena, mingaintxoa. Hola, dituna begilak eta hoa goraka okertuak bezala. Hola. Hori da. Nola? Irribarre erdia dana. Joe, okartu da goraka nien ulertzen bai. Oida. Termometroa hauan dakana? Ez? Ui, Marzol! Bueno, esan ingo izkizu. Bai. Dia, mingaina, ez mingaina ateratzen duena baizik eta mingaina soilik dana. Mingaina, berenjena, eta izerditantak, edo urtantak. Hori dira lehenengo hiruak, hori da podiuma. You are putting me a little bit hot. Gero daude, irribarre erdiaren aurpegia, amaiak esan duena, begi keinuak egiten dituna, hola, dauzkala bekainak, hola pixka goraka, eta bihotz musuak osatzen dute errankina. Bihotz begiak indet, baina bihotz musuak, hola. Zeran bihotz begiak gehiago. Zerbait jaso eta oi. Ez, hola, musu bialtzen duna eta hotik bihotza ateatzen zaiona. Hoi dia 5 erabilienak eta sextinari hasiera ematen diotenak. Beraz, norbaitek erabiltzen baditu beste testu inguru baten edo beste motatako erabilera bat ematen badiote, kontuz jakintzazue, hauek, badutela pixkat kutsu sexuala. Badut lagun bat, bialtzizitela normalen emotikonoak sutsuarekin. Eta, lagun ez sexu afektiboa da, uste dut bion orientazio sexualak ez duela bat egiten, eta uste dut berak bialtzen didala ke guai moduan. Baina goi horiek esan ziten sutsuako ez direla hortarako erabiltzen. Karo, nahi inogok erakutsi ziten konbertsazioa, eta ikusten denbora guztian, pertsona honek suak bialtzi zizkiola, eta esan hon, Inigo, hemen zer dago? Eta Inigo, zer gertatzen datani. Baina begira, dena suak, zure argaziak, eta suak, baina egia da, bere. Testu inguru ulertu behar da ere. Hori da. Gauza bat, mingaina emotikono bezala asko erabiltzea ondo dago, ez dago arazorik, baina kontuz gehiegizko aurrikuspenak edo espektatibak sortzearekin. Gero ez du balio, mingaintxoak bidaltzen ibili eta txitxikobra egiten bukatzea. Banekin! 2 minutu pasatxo dauzkagu saio amaitu aurretik. Ahaztu baino lehen, entzuten ari garen playlistak izan du Sexy Masturbation Playlist. Okay? Songs that will get you feeling yourself. Goiuri zu ikusi zema da geratzen zizun amaitzeko eta txitxikobra kontzeptua azaldutzeko denbora ematen badigu azalduko dugu. Amaitzen jungo naiz. Nik komentatu nahi nuna zan, emotikonen erabilera geroz eta ohikoagoa dela. Ze ikusmena beste komunikazio bide batzuen gainetik nagusitzen den garai batean bizi gara. Gure portaera janzteko, jateko eta erlazionatzeko modua adierazten duten irudi zinguratuta gaude. Eta irudi horiek dira gehien erabiltzen diran tresnak besteak erakartzeko edo kitzikatzeko. Orduan, gaur egun dena oso esplizitua da, pornoa bereziki. Eta horrek badu bere alde txarra. Ze irudimena gutxitzen du, eta ez diogu aukera ematen gure burmuinari nahi duena eraiki dezan pista batzuetan oinarrituta. Fantasia hori galdu dugu. Eta naiz eta estimulu ez bisualen laguntza bilatzen duten beste erotika forma batzuk badauden, ala nola podcastak edo duela aste batzuk, ezakit goratuko zareten, baina aipatu genuen Dipsy bezalako plataformak badaudela, audio bitartez sexualitatea bizitzeko aukera ematen dizutenak. Horiek badaude, baina geroz eta eragin txikiagoa izango dute gure garunean jarraitzen balin badugu beste duki hain esplizituak kontsumitzen. Eta gure erotika pobreagoa izango da, eta izango da oso genitala eta ez oso berezia. Horregatik bide berriak bilatu behar ditugu. Eta emotikonekin fantasiare landu daiteke. Ez dugu zertan esplizituak izan behar. Ez du zertan beti izan behar berenjena eta melokotoia. Ze pantaila bidezko mezuek gure burua dirazteko askeago sentiarazten gaitu eta agian gure desioi dagokienez modu zintzoagoan agertzen gara bestearen aurrean.
lotxak kenduta. Orduan, badakizue. Erabili emotikonoak, baino, mesedez, emotikonoak bidaltzeaz gain hitzak ere erabili. Konbertsazio atseginak, hitz goxoak, ze emotikonoak ez dituzte inoiz horrelakoak ordezkatuko. Eskerrik asko Laboi, bagoaz zuri entzule bihar arratsaleko 4:00 bigarren kafean. Ondo izan, aio! Keep calm and bigarren kafea.